ikus zer dioen iztegiak argiaz. Argia eguzkiak igortzen duen erradiazio elektromagnetikoa da. Izaera ondulatorioa dauka. Segundoko irureun mila kilometroko lastertasunez zabaltzen da eta begiaren erretinan ezartzean ikusmena sortzen du. Argia, argi iturriaren arabera, bi eratakoa izan daiteke. Argi naturala Edo argi artifiziala. Argi naturala eguzkiak igortzen duena da, jakina. Argi artifiziala ostera, naturala ez den beste argi iturri batek igortzen duena. Argazki zuzendari handien ustez, argiarekin margotzeko artea omen da argiztapena. Eta arte guztiek bezala, teknika bat dauka. Teknika hori, giroak sortzeko eta efektu bereziak eratzeko argi iturriak aukeratzean eta kokatzean datza. Baina lasai, esan dako guztia soseguz eta pausoz pauso ikusiko dugu eta. Lehenengo, argiztapenaren oinarriak zein diren ikusiko dugu. Eszenako elementu nagusiraino iristen den argi izpimultzoaren intensitateari deritzo argi kantitatea. Horrela bada, argi iturriaren indarra zenbat eta hondiagoa den, orduan eta hondiagoa da argistapenaren intensitatea. Dekoratu batera, naiz, dekoratuko elementu batera iristen den argi kantitatea neurtzeko fotometroa erabiltzen da. Gaur egun hainbat fotometro mota daude. Bat edo beste erabiltzea argiztapena egiten duenaren esku dago. Argi islatuaren fotometroak ez zenak edo pertsonaiak islatzen duen argia neurtzen du. Grabatu nahi dugun elementuari fotometroa zuzenduz neurtuko dugu argi kantitatea. Argi islatuaren fotometroa teleobjektibo baten gainean jartzen badugu, fotometro puntual bat lortuko dugu. Horrela, teleobjektiboari esker, ez zenako edo pertsonaiaren zati txiki batek islatzen duen argia neurtu ahal izango dugu. Fotometroa dela medio, neurtu nahi dugun gunea enkuadratuz egiten da neurketa. Fotometroa eta zuma barnean dituen bideokamera bat ere erabil daiteke fotometro puntual gisa. Horretarako hainbat pauso emango ditugu. Lehenengo, diafragmaren mekanismoa modu automatikoan jarriko dugu. Gero, zuma aurreraino eramango dugu. Ondoren, neurtu nahi dugun gunea enkuadratuko dugu, jarraian fotometroak eman digun neurria gure kuadernora aldatuko dugu. Pauso horie guztiak emango ditugu, neurtu nahi dugun gune bakoitzeko. Hori eginda, datu guztien batez bestekoa kalkulatuko dugu. Bukatzeko, diafragma esku zerabiltzeko moduan jarrita, ustaiaren marka kalkuluak eman digun balioan jarriko dugu argi erasotzailearen fotometroak ezzenara edo grabatu nahi dugun elementura iristen den argi kantitatea neurtzen du. Neurketa egiteko, fotometroa elementuaren ondoan jarriko dugu eta bideokamerarantz zuzenduko. Argi iturri batek igortzen duen argi intentsitatea kontrolatzeko hainbat modu daude. Argi iturria urbilduz edo urrunduz esaterako. Argi iturri orok karratuen alderantzizko legea deitzen denari jarraitzen dio. Horrek zera esan nahi du. Argi iturri baten aurrean bi objektu berdin jartzen baditugu, bat argi iturritik metro batera eta bestea bi metrora, argi iturritik gertuen dagoenak lau aldiz argi gehiago jasotzen duela besteak baino. Hortaz, ikusentzunezko bat grabatzerakoan argiz urri bagabiltza, dauzkagun argi iturriak ez zenara urbildu, baino ez dugu egin behar. Argi iturriari aurrean argi edatzaileak jarriz ere kontrola daiteke argi intentsitatea. Baita dagokion mekanismo ez argi sorta doitu zere. Eta argi erregulatzaile elektroniko bat erabiliz ere bai. Argistapenak eragiten duen kontrasteak ematen dio irudiari itxura eta oinarrizko datua da dekoratuaren giroa eta eszenaren giltza dramatikoa lortzeko. Gure begiak gai dira ilunpetik argira eta argitik ilunpera berehala egokitzeko, baina bideokamerak eta grabazio sistemak mugatuak daude bideokameren kontraste erlazioa bat eta irurogeita lau balioen artean ezarri hoi da. Beste modu batera esan da, gune ilunen eta argien artean sei diafragmako aldea badago, moldez jasoko du irudia. Plano baten grabazioan, esposizio egokiari buruz hitz egitea nahikoa erlatiboa da. Izan ere, kontuan hartu behar dugu, plano horren bidez ekintza dramatiko bat erakutsi nahi dugula, modu jakin batez girotua eta argiztatua. Zuzendariak aukeratutako ikuspuntutik, kontatzen ari garen historioa ikusleak uler dezan. Horregatik guztiagatik oso zaila da esposizio egoki bat kasu guztietarako zehaztea. Bakarrik zera esango dizuet. Tonu gama zabala eskaintzen duena estenako beste planoekin argien jarraipena zaintzen duena, eta ekintza argi eta garbi erakusten duena da, esposizio egokia.